Bai, nik uste dut oso interesgarria dela olako alkartean edo erakundean diferentetatik eta alkartzea ikusteko ze premina, ze helburugaz, baliabidegaz behar egiten dugun batzuk eta besteak, ez da, alkarren osagarria gara eta alkarren barri jakitea ezinbestekoa da. Kasu honetan kantuari buruz, ia ze problematika daukagun dokumentazio aldetik. Eta nik esango nuke horrelako momentuak pentsarazten digula guri jendeari baino gehiago. Eta alde horretatik oso interesgarria ikusi dut gaurko bilketa hau. Batez ere luzarora gauz berrietan eta emaitza berriak eskaini behar dugula dokumentazio zentroak. Hori ideia horrekin ateratzen naiz hemendik. Ez zer gelditzen zaukun egiteko, eta pistazon baitere, ikusi nola zer tokitarat, nola joan behar dugun, gure gauzen sailkatzeko, numerizatzeko, eta hola. Gehienak erri bilketan, bilketaren garrantzia azpimarratu baitute lehenik. Eta uartu baitira, ondare hori, ondoko, guainez bat duzu biltzen, berdin bortzurtetara, ez duzu gehiago hor izanen. Jende horiek edo ez dira hor izanen, edo bilakatua izanen dira, izanen da beste gisatez. Oso aberasgarri izan da, eta hene helburua da, beti kanta dezagun, eskualerian, guk hasteko hasi beruan abiatuko dugu lan bat, gaztekin jadanik abiatia dugu, eta gaztek kanta dezatel. Eta nola transmititu ahozko hori? Aipatu dugu aurrei, azpimarratu dugu pedagogiaren garrantzia. Egia da, famili batean, kantu giroa balin baduzu, aurrek hartuko dute hori, janaria bezala, elikatuko dira, baina hori gerozta gutiago duzu. Eta argi geratu da, artxiboa gordetea, jagotea, eukitea, importantea dela, baina ez horretan bakarrik geratzeko. Horrek beste ez da gaurko gaia izan hain zuzen, baina hori presente egonda, ez da? Artxibo hori gordetea ondo dau, baina aurrera egiteko eta artxiboko material horre bizia eukidaien zehozer gehiago behar dela eta agenteen arteko edo eragileen arteko lotura, batasuna eta alkarlana beharrezkoa dela.